izena bat. Nesabile, nudeblo parte a pie. Decir Musabat, atac. Infanterie doit partir à l'avant-garde. Dana prest daukagu. Aretz zorrotzenak prestatu ditugu. Mira, batoz. Batoz? Zema dira? Da. Asko, milaka! Prest orduan milaka frantzez bustana hankartean korrika ikusteko. Dena prest dago. Guazen arkaitzen atzen gordetzea. Adarra entzun arte. Guazen! Burruka latza izan nuan. Ostia, zaura lehan dauke. Saltzeiat. Eta nahi baldin beka ere galatungo jat. Zer honek ez di, jan besti egiten. Han talo. Ez di nausin anta hondik orduan. Iruña jumbara zeukeat. Ta ardik ikit nutziko izkiat. Zakur ere bordan sartu harkoek, ta... ikin. Hale, ingo dian. Argi bili gare alden, Ardi larruzko otxok eta argi bili. Aio! Aio!
Fortun, hartzak ezpatata, guazema gaztelura, jauntxoak zaizeudek. Atxaldeon. Errin. Atxaldeon. Eneko, bide aita zenaren indarra eta kemena erakutsi duk gudu zelaian. Ondorioz, gu guztiok erabaki dugu zu izango zarela. Aragoien aurrean gure ordezkari. Nire aitak asko estimatzen zuen Benorri. Baina zer diote jauntxoek? Hore duk niretzat, Eneko aritza ezagutzea. Ez genian espero frantsesen aurkako garaipenik. Horregatik jauntxook ire izendapena babesten diagu. Horrela bada, gauza asko dizkiago argitzeko. Etxeekin tratu nibilizate, herrian izenean. Ta oso larriaek! Etzaiari laguntza askatzen! Herriari espataz hartu diozue bizkarretik, herria saldu! Hoi herriak erabakiko dik. Oain arazo bat zeukagu konpontzeko. Gure herria herri txikia duk, hori iztiatukatuko. Baina ez gaituk inoren morroi izateko jaio. Zuek beste izardiaz baliatzen zarete aberastasunak egiteko. Irabazi edo hil. Gure herria etzagok salgai. Merkataria garela ez diatukatuko. Guk ere gure herria defendatu nahi diagu. Horregatik, Aragoiko erreinuari laguntza eskatu diogu. Besterik ez. Buruaz gain honek entzumena ere galdu dago. Milaka eraso jaso izan ditugu. Gaizki ulertuak hitzez konpontuko dizkiagu. Ta aragoitarrak etorritako bidetik joango dituk, poliki-poliki. Ez da belasko? Lehen esan bezala lagun giroan etorriko dituk. Goizaldean, ordezkariarekin elkartu eta tratua egingo diagu. Euren gudariek kanpoan itxarongo diate. Horrela bada, bihar goizean egingo diogo harrera Aragoiko ordezkariei. Gure gudariek landan itxarongo dute, bien bitartean. Ados! Eneko, jauntxo zikin hauetaz ez naz bat ere fido. Jauntxoek saldu gaituzte. Zortzigarren mendean, Euskal Lurraldea etsai gogorrez inguraturik zegoen, bere burujabetasuna galtzeko arriskuan. Hegoaldean arabeak, ekialde zein mendebaldean bisigoduak eta iparraldean frankoak. 778 urtean, Karlomagnok ia Europa mendebalde guztia bere menpe zuen. Hau zabaldu asmoz, arabeen esku zegoen Hispania konkistatzera jo zuen. Zaragozarun zijoaztela Pirineoak zeharkatu eta Iruñako harresiak suntsitu zituzten Ebroko bailarara iritsi aurretik, baina laster ziren bueltan helbururik lortu gabe. Euskaldunak amorruz beterik Alta Bizkarko gainan mendeku egarriz zai zeuden. Orduan jaso zen gure herriaren historiako garaipenik handiena.
824 urtean, 56 urte beranduago, Eneko Aritza buru zutela Euskaldunek frankotar armada guztiz menperatu zuten. Ondorioz, Eneko Aritza Nafarroako erreinuko lehen errege izendatua izan zen. Hala ere, Etsaiek Nafarroako erreinua menperatu ondoren, lurralde ezberdinetan zatitu zuten. Iparraldean frantsesak eta hegoaldean espainiarrak nagusitu ziren. Menperatutako lurraldea gobernatzeko bertako jauntxoekin tratu egin zuten. Hauek boterearen truke herria saldu zutelarik, berriz ere.